Bueno, egunon. Lehenik eta behin, bozkatzera juteko dei bat egin nahi dut. Gaurkoan ikuste dut egun garrantzitsua dela, Europan gure egunerokoan eragin handia daukaten politikak erabakitzen dira. Eta beraz, zalantzan dagoenari, esango nioke, berak utziko luken utxune hori, eskuin muturreko beste indar batzuk okupatuko luketela gure eskubideekin bukatu nahi duten pertsonak. Eta beraz horregatik oso importantea da gaur bozka ematea eta utxune hori hor ustea. Guk uste dugu emaitza ezin hobeak aterako ditugula, konfidantza handia daukagu hortan. Eta beraz esango nuke importantea dela eskuinari aurre egiten jarraitzea, hemen egin dugun bezala, Nafarroan, Iruñan, eta baita Europan ere. Eta zentzu horretan esatea ba gaur bozka eguna dela, baina borrokarako eguna ere badela.